Bueno, atxaldeon, mila esker tortzagatik denbora errunekin. Ni Laura naiz, baztan Urdazubiz Guarramurdiko udaletako gizarte langilea. Solasaldia beraiek emanen dute, alde batetik Edurne, Kresalis Euskal Herriako elkarteko kidea, eta transexualitate egoeran dagoen ume baten ama, eta Lotzaldetik Iñaki, sexologa eta Kresalis Euskal Herriako kolaboratzailea. Orduan, bueno, beraiek pasatuko dietitza eta Bueno, nik azalduko dizuet labur-labur Kresalis Euskal Herriak ze funtzio dituen eta gero ostean hitza hartuko du Iñaki eta gero berriro hartuko dut nik nire bizipenetikan edo zuei nire mezua larazteko, bai. Kresalis Euskal Herria sortu zen duela urtebete, urtebete pasatxo eta bilabete. Zantzuten. Pixka eta aurkezpena ingo doala Euskal Herriko helburuak eta zintzu dien eta gero oraia hizketan hasiko gara, bai. Sortu zen duela urtebete, hola, horrela ez, dela urtebete, 2015ko martxoaren 8an. 8 familik osatzen zuten orduan, Kresalis Euskal Herria, eta urtebeten hirukoiztu egin geha. Hau da, egoera hau jakinarazten goazen neurrian, gero eta familia gehiago elkartzen zaizkigu. Nafarroan 13 familia gaude gaur egun, eta bueno, gure helburuen artean da familia hauei babesa, lehenengo harrera bat egitea, eta ume hauen eskubideen alde lan egitea, bai. Eta lan egite horren barruan, horietako gauza bat hitzaldiak eskaintzea da. Orduan, emango diot hitza Iñakiri, berak azalduko digu pixka bat historia honen gakoak, nola ulertu egoera hauen dauden umeen egoera nola ulertu, eta gero nik hartuko dut berriro ditu. Ez egin? Ni altxatu ingo ez. Nik hemen ez egite egotean asuntua, ez dut bat ere guztoko, moldeak apurte ingo dit. Nik, pizkatxo bat ni luze hitzein den dut, nire izango da ikuspegi sexologikotik eta hainbat kontzeptu eta hainbat gai aditzen ematea. Aditzen ematea ere, importantean dela hasieratik garbi izatea ez dela kontua ados gauden edo ez. Hemen ez gatoz inor konbentzitzera, hemen helburua ez da inor konbentzitu ateratzea, eta gure mezua ere saltzera etortzea. Guk errealitate batekin egiten dugu lan, eta ikuspegi sexologikotik ulertu egiten dena, eta bordatu egiten dena. Esan bezala, ni sexologoa naiz, eta pizkatxo bat Erikarekin batera, ez eta hemen ez egon, aritzen gara Nafarroa mailan, nolabait ere adin txikiko transexualidade egoeran dauden aurrekin lanean. Horrekin eta haien familiekin ere. Pizkatxo bat, bereien errealitate hori abordatzen edo. Edurneke aipatu bezala, gero berak bere esperientzia kontatuko du, baina importantea da ikuspegi sexologikotik aditzen ematea zer den transexualitatea hitz egiten dugunean zer den aditzen ematen dugunean. Zer den aditzen eman nahi duena. Eta batez ere igual garbi edukitzea ez dela berdina hitz egitea transexualidadeaz edo transexualidade egoeran dauden aurrez hitz egitea. Gauza da transexualidadea eta beste gauza da egoera bera. Justo termino hori joango garela pizkatxo bat argitzen eta gerora ere bai ondorenean zuek nahi izan ez gero eskua altxata edo zuen iritzia galderak eta esposatzeko. Ola orokorretik hasita, nik oraintxe bertan aipatuko banu eta egingo dudalako sexu kontzeptua aditzera ematen badut, zer da burura etortzen zaizuen lehenengo ideia. Ez dut galdetuko, baina galdetzen dut erreflexiona dezazue. Eta nik ez dakit zer den edo zein den etorri zaizuen lehenengo ideia. Baina suposatu egingo dut, nik izarteko partaida izanez zer den etortzen zaiguna. Eta segurazki ez naiz oker izango nolabait ere etorri zaigun lehenengo ideia dela egiten den zerbait. Egiten den zerbait. Sexua da egiten den zerbait.
Eta segurazki egiten den zerbait, zerekin eta hemen hankartean dugunarekin. Hau da, segurazki larrua jotzeari deitzen diogun ideia hori. Ez dut galdetuko, baina segurazki ados egon garela gizarte mailan gure kulturan sexua horrekin hein handi batean. Sexualiatik ikusten kontzeptu bat bezala. Sexua azken batean da gizona edota emakumea. Eta nik esango dut beste zerbait gehiago. Eta ezin daiteke beste ezer ez izan. Gizakiak edo gizonak edo emakumeak gara. Gizakia gara, baina emakumeak edota gizonezkoa gara. Horren gainetik, gero eraiki egiten dugu gure izakera, pertsonalidadea eta garena. Nik hementxe bertan, aret honetan, hasiko banintz ikuspegi orokor bat egiten, nik hemen esango nuke emakume bat, emakume bat, emakume bat, emakume bat, emakume bat, eta orokorrean begiratuta nik ia gehienak emakumeak ikusten ditut, egingo nukean gizon bat ikusten dudala, hantxe beste bat, eta hortxe zalantza daukat. Zenik eta orokorrean gizakiok behar bat daukagu gure inguruarekin elkar harreman horretan. Eta bada gizakiak ez ditugula ikusten. Emakumeak edo gizonezkoak ikusten ditugu. Hola identifikatu egiten gara. Behar hori daukagu. Gizonezkoak edo emakumezkoak ikusten ditugu. Nik ez ditut gizakiak ikusten. Nik emakumezkoak eta gizonezkoak ikusten ditut. Eta zalantzak baldin baditut, baziko naiz hor antzematen, detaileak eta hola, ikusteko gizonezkoa edo emakumezkoa den. Eta hori esango nuke ez dela ez ona, ez txarra, ez dagoela ez ongi, ez gaizki. Hola identifikatu egiten gara. Nola baitere, eguneroko bizitzen lekala harreman horretan horrela funtzionatzen dugula. Zalantzarik ez dagoenean izango da segurazki, emakume bat ikusten baldin badut hemen, baina esan dut segurazki. Zenik ez dut esan emakumea denik, ni esaten dut nik emakume bat ikusten dudala. Baina nire pertzepzioa da. Emakumea den jakiteko edo ez, berari galdetu beharko nik. Nik ziur da ahaldi izu ezako edana bada, ni gizona naiz. Eta gizona naiz, ez zuek horrela segurazki ikusten nauzelako. Baizik eta nik esaten dizueladako, gizona naiz. Baina nik esan dizueladako. Ni inaki naiz eta gizona naiz. Eta nik jakiteko zuek emakumeak edo gizonezkoak zareten galdetu egin beharko nuke eta zuek erantzun, bai, emakumea naiz edo ez naiz. Baina egia da, etikatatzen ibiltzen garela eta egiten dut. Nik sala honetan baditut ezagun batzuk, baina probestu egin dut ezaguma daukadala, eta ez dut izenik aipatuko, eta telebistan ere ez da gertuko. Hor badaukat lagun bat, eta nik lagun horri galdetuko banio ea zer den, nik suposatu nahi dut berak erantzungo didala gizona dela. Segurazki. Agian ez, Segurazki baiez. Ni badakit baiez gizona dela berak esan didala. Baina segurazki baiez. Galdetuko banio zergatik den gizona. Nik ez dakit berak oso garbi luken zergatik den gizona. Agian, berak badakina bada sentitu, bizitu eta jakiten dela gizona. Baina zergatik? Diot, ez diot ere inoiz galdetu, baina nik esango dizuet, nik bai nere burua daukadala gizontza, gizona naizela. Baina galdetuko bazenute zergatik. Ez dakit jakinen nuken esaten, zergatik sentitzen, bizitzen eta jakiten naizen gizon.
Baita ere bai esan aldizu dana bada, ez naizela sentitzen, bizitzen eta jakiten emakume. Baina ez da ere ez galdetu zergatik, nire kasuan. Agian zuetako guztiak oso garbi duzu, zergatik zareten emakume, edota zergatik zareten gizon. Nik neuk ez dakit. Baina jakin badakit, eta nire lagun hau, hemen dagoen hau, biok, konpartitzen dugunez, espazio bera. Gure artean, seguraski lagunen artean, galdetuko bagenu. Zuzezara, gizona ala emakume. Eta bueno, bari gizona. Eta zergatik. Seguraski askotan edukiko genuken erantzuna bada, zakila dugalako. Izan daiteke ohiko erantzun bat. Ez erantzun normal edo arrunta bat, ohiko erantzuna gola izaten. Bai, genitalei begiratzen diogu. Genital maskulinoi edo femeninoi. Eta ez gizonezkoen genitalei, eta ez da emakumezkoen genitalei, kontuz. Genital maskulinoi eta genital femeninoi. Vale? Eta antxe, usten da. Zenin nire lagunen izango banio. Shhh! Eta horrena. Zuzezer, gizona. Eta esan banio. Ingo dugu esperimentu bat. Bueno, esperimentu bat ez. Ebakuntza bat, ingo. Terko zara? Jetxiko dituzu prakak. Jetxiko dituzu kantzontzioak. Eta berriro ere banago egiten beste irakurketa bat. Esaten nahi nez, kantzontzioak erabaten ditu, baina imaginatzen nahi nez. Espero dut gizonezkoa den horretan kantzontzioak izango dituela. Baina espero duelako. Ez dakidalako. Ze gauza asko dakizkigu edo ikusten ditugu, baina beste gauza dutzu espero ditugu. Eta sorpresak izaten ditugu. Eta ez sorpresa desatseginak. Direnak dira. Baina pentsatu dezagun nire lagunak kantzontzioak. Jetxik. Eta esan maizu, zuzezera, gizon, ala emakume, gizon. Bale, zergatik. Zakila, dokadalako. Bueno, hartuko dut laban bat. Moztuko dut. Eta ez duzu zakilik izango. Eta ondorenean, esango dio, begira, sendatuko zaren horretan, berriro ere elkartuko gara hemen gauden guztiak, etorriko zara, eta galdera berdina egingo zizut. Ze zara, gizon, ala emakume. Nik pentsatu nahi dut, bere erantzuna, berdintxua izanen dela, ez bada berdina. Hau da, gizona izanen dela. Baina zakilik ez du. Genitalen kontua, hortxe airean geratzen den kontu bat da, sexuaren izenean. Eta hortxe, uzten dut. Gizakiak, emakumezkoak eta gizonezkoak, jaiotzen garenetik hiltzen garen arte, bagara eraldatzen goaz pertsonak, gizakiak. Ez gara inoiz berdinak. Sexuazio prozesu batean gabiltzen. Iñaki Goñik 52 urte ditu. Iñaki Goñik 28 urte zituenean, beste Iñaki Goñi bat zen. Antzekoa izango zela? Bai, baina ez da berdina. Eta seguraski, baldin eta 80 urte bizitzea iristen baldin banaiz, ez naiz ere berdina izango. Aldaketa batean nagoelako. Eraikitze prozesu batean nagoelako. Konstrukto bat naizelako. Egunero sexuatzen naizen horretan. Eta sexuatzen naiz, gainera kontuan izanik, gizonezkoa baldin banaiz ere horrela esan dizuedalako, bisexuetako ezaugarriak ditudalarik. Bainik eta baita zuek guztiak ere. Gertatzen den nire ezaugarri nagusiak izango direla maskulinoak eta gutxiengoak femeninoak izanen direla. Gizonezkoa naizen horretan. Baina bi sexuetakoa naiz. Nik orentxe bertan hartuko banu
areto honetan, eta ez da erraza izaten, ze nik emakumeak ikusten ditut, ez dut esaten daudenik. Baina egingo banu, jar daitezela nik gizartera noa, eta jar daitezela alde honetan, altura handienetik, bajuenera, doazen pertsonak. Goazen hartzera, Elizondoko biztanleria. Ziur naiz, alde honetan, segun eski, gizonezko gehiago gongo direla emakumezkoa baino, eta lerro eta marra honetan, talde honetara iritsi arte, emakume gehiago gongo direla hemen. Hemen, emakumeren bat egongo da ere bai, emakume altuak ere bat direlako. Baina horrek ez du esan nahi, hemen egoteagatik gizonezkoa dela, ez? Emakumezkoa da. Gertatzen dena da, segura eski, ezaugarri maskulinotako bat da altua izatea. Baina horrek ez du esan nahi gizona denik, edo bakarrik gizonak altua direnik. Baina ezaugarri maskulinoa da. Edo egingo bagenu, jar daitezela hartuko ditugu Baztango biztanleria, eta egingo dugun izango da, jar daitezela hemen, hile motza tokaten pertsonak, eta hile luzedun edo luzenda dokanan artera. Segura eski talde honetan, gehiengoa gizonezkoak izango dira. Emakumeak ere egongo dira, ze besteak beste ere, nik antzematu duen realitate honetan ere hile motza duten emakumeak ere segura eski egongo dira dago. Eta, hemen ere, gehiengo egon emakumezkoa izango da, luzedunak, baina baita ere gizonezkoak egongo dira. Baina ez dugu zalantzatan jartzen gizonezkoak edo emakumezkoak diren, ezketa ezaugarriak dira. Maskulinoak edo femeninoak diren. Edo guazten esatera, jar daitezela hemen, izerdi gehien egiten duten Elizondoko biztanleria, eta gutxien egiten dutenak. Eta segurazki hemen, gizonezko gehiago egongo dira, emakumeren bat ere egongo da, eta hemen, alderatzen. Eta hartuko bagenu, Elizondoko biztanleria, eta esango bagenu. Talde honetan jar daitezela, gizonezkoak, eta talde honetan, emakumezkoak. Hemengo talde honetan, gizonezkoen artean, gizonezko gehienek zakila izango dute. Baina egongo da gizonezko bat, bulba daukan. Eta talde honetan, emakumezkoen artean, emakumezko gehienek izango dute bulba. Baina egongo da emakumezkoen bat zakila daukan. Voilà. Hori ona da, txarra da, gaizki dago, ongi dago, normala da, anormala da. Izerdi egiten dutenen artean, emakumeak egon badaitezke, eta onartzen baldin badugu, egon daitezke ere bai, bulba duten gizonezkoak. Eta zergatik ona da, txarra da, ongi dago, ez dago ongi. Problema bat bezala ikusten baldin badugu. Ez genuke ulertuko gizakia anitza dela. Anistasuna da balorean jartzen dugu. Eta ez dagoela emakumen artean guztiak direnak berdinak, eta gizonezkoen artean guztiak direnak berdinak. Antzekotasunak izango ditugu, baina ez gara berdinak. Era bat ez berdinak gara. Eta ez gaude eskubideaz hitz egiten ari. Hitz egiten gara, gizaki sexuatu bezala, gizon eta emakume izan da, ez berdinak garela. Gu badugu suerte bat, nik behintzat badoka suertea da, nik behintzat errebendikatu egiten dut. Ni bana izena, gaztera esaten den bezala, un sujeto en peligro de extinción. No una especie, Un sujeto. Zergatik?
Ni bezalakorik, ez da inor. Onerako eta txarrerako. Ez da izan, ez dago, eta ez dago. Eta hori, balore bat da. Eta horri esker ulertzen da gizakiaren aberastasuna eta aniztasuna. Bakarrak eta errepika ezina garelako. Ze polita. Ze polita. Ze polita da. Transexualidadea. Wow. Transexualidade hitza zuek entzuten duzenean, ez dizu galdutu, baina botatzen dut. Segurazki, orain igual, duela urte bat ezkeroztik, Lehedunek esan duen bezala, gero eta gehiago gizarteratzen ari delako igual, beste modu batera ere ikusten dugulako, duela oso gutxi arte segurazki beste pertzepzio eta konzeptzio bat genuen transexualidadearen inguruan. Transexualidadea ulertuta nolabait ere dela, nolabait ere kontzeptu bat nahiko potentea, negatiboki ikusita gainera. Baina azken batean esan duan bezala aniztasunaren barruan sartzen da. Segia da, gizakiak, nik gizona naizen horretan, banago sexuatua, nagusiki modu maskulinoan, naizta femeninoan ere izan, eta alderantziz. Modu femeninoan sexuatua izan nagusiki, eta baita ere modu batera edo, modu maskulinoan. Badira ezaugarriak, deitzen direnak, primarioak, sekundarioak eta terziarioak. Hau da, jaiotztikoak izaten ditugunak, kromosomikoak. XX, XY. XX, XY. Edo, genitalak. Genital maskulinoak edo genital femeninoak. Ez gizonezkoen genitalak eta emakumezkoen genitalak, Genital maskulinoak eta genital femeninoak. Hori hasieran, jaiotzen garenean, hola etortzen da. Ikusten dugu, handitugu eta nabarmenki ematen da, nagusiki ematen da, bai, modu maskulinoan, segurazki, kromosoma batzuk, eta genital maskulinoak, gizonezkoetan, nagusiki. Gero ondorenean, 11 urterekin pubertaroarekin, ematen da alako hormona jariaketa bat. Estrogenoak edo testosteronak. Eta orduan, gure gorputza segun eta zen olako hormona isurketa daukan, modu batera hasten da bilakatzen. Modu femeninoan nagusiki sexuatu diren gorputzetan, segurazki hasiko dira titiak handitzen, segurazki lehenago edo berandoago hilerokoa deitzen den hori hasiko da hartzen, aldakak hasiko dira ere beraien formak hartzen, eta, segurazki modu maskulinoan sexuatuak diren horietan nagusiki, beste gorputza moldaera bat, segurazki bularrak hasiko da handitzen, abotsa grabea izango dute, intxaurra hasiko da ateratzen, bizarra, Eta gero, hirugarrenik, ezaugarri tertziarioak edo deitzen diren horiek dira, kulturalak edo kultura bakoitzari dagozkionak. Hemen Euskal Herri honetan, segurazki, gonak gizonezko gutxik eramaten dituzte. Gehiago igual izango da, emakumezko gehienek eramaten duten zera bat, edo hilearena, ez eta hile luzea ere, orintxe bertan ere, gizonezkoen artean ere ikusten den. Edo prakak, baina prakak ere bai, orain emakume gehienek prakak ere eramaten dituzte, edo takoiak. Takoiak gizonezko, uni bentsat biltzen antzen eta ibiltzen aizen zeran, takoiak gizonezkoek ez dituzte erabiltzen, emakumezkoek erabiltzen dituzte, baina kontu, hori izaten da kultura eta kontestu historikoaren arabera. Ze duela ez dakitzen bat urte, takoiak, zaldian ibiltzen zirenek eramaten zuten. Eta hien non izaten ziren gizonezkoak izaten ziren. Zer esan dut honekin? Begira, ni jaio nintzenean,
amaren tripatik atera, eta zer zen medikuek egin zuten besteen arteko kontu bat, sexua eman. Niri sexua eman zidaten, zuei bezala. Eta kontuz, hau ez da kritika bat, ze hola funtzionatu izan dugu, eta hola jarraitzen da funtzionatzen. Gertatzen dena da, guztionek, errealitate guztionek, hausnarketarako mamar digula. Baina hola izan da, sexua genitalen arabera ematen delako. Eta ez bazen garbi, kromosomen arabera. Vale? Eta ni jaio nintzenean, zer ikusi zuten? Zakia. Eta esan zuten, gizona. Betira. Bueno, gizona. Eta esmatu zuten. Eta hori, nik ez dudalako gogoratzen. Baina nik esango dizuet, seme-alabak dituan haietan, eta esango duzue gainera, sexologo izanik, eta suposatzen da, jakin behar dugula, baina, nik badokat neskato bat eta mutiko bat. Eta ni ziur naiz, hezkuntza nahiko pareko eta antzerako ematen diodala. Salda jateko orduan, mailan eseritzeko orduan, etxeko lanak egiteko orduan, ohera jateko orduan, eta bar, eta bar. Baina tratuan, nik nire alabari egiten dio. Ai, maitia. Bai, besterako da. Bai, ez dela besterako, anzaitez. Mutilari, zengo ez partidua, ongi? Bai. Ona da, txarra da, ez dakik. Ez da ona txarra, ateratzen zegoen modua da, baina identifikatzearen asunto horretan ikusten dugu ere nola elkar harremanatzen garen eta nola egiten ditugun gure arteko harremanak. Horregatik ez ditugu gitzakiak ikusten. Gizonezkoak eta emakumezkoak ikusten ditugu eta horren arabera egiten dugu funtzionatzeko eta elkar bizitzarako modu bat. Eta egiten dugu, gure txikitxoekin egiten dugu. Eta horren markatzen dugu gerora ere baizen olako gizarte daukagu. Baina magoaz, ni jaio nintzen. Eta gizona. Elegante. Gizona. Zer gertatzen da? Gizon bezala, gizarteak ikusi nagoenez, eta gizarteratu nauzen tenez, gizon bezala, gizarteak hola tratatzen nau, gizona. Orduan gizonari suposatzen zaizkion gauzak eskatzen zaizkit, gizonari suposatzen zaizkion gauzak egiten ditut, eta hasten naiz horretan. Iristen da momentu bat, non, 2-3 urterekin, lenguaiaren barnerakuntzarekin, kontuan izanik, identidadea, hau da, gizona edo emakumezkoa izatea, ez dela kapritxosko kontu bat, ze ez dugu erabakitzen zer nahi dugun izan. Ze zuek erabaki duzu ezen nahi duzen izan. Erabaki zuen? Itxizen momentu eta esan zuten, gizona, emakume. Hala izan bada, ongi. Nire kasua mentzat ez da izan eta ez dut inor ezagutzen. Identitatearen deskubrimendu horretan, nire gizonezko sexu eman zidatenez eta gizonezkoa sentitzen, bizitzen eta jakiten naizenez, ez dut inongo arazorik izan. Eta nire deskubrimenduak bat egin du, nire identitateak bat egin du, gizarteak eman zidanarekin. Eta prozesua elegantemente joan da. Eta ez da inongo kontradiziorik eta problemarik izan zentzu horretan. Ongi. Baina zer gertatzen da? Mutil bati. Atzeren,
zer gertatzen da genital maskulinoekin jaiotzen den haur bati, genital maskulinoak izategatik, gizonezko sexua ematen zaionean, eta identitatearen deskubrimendu horretan, hasten denean ikusten. Zergatik tratatzen hau zen ni identifikatzen ez naizen sexu horretan. Eta hor problema bat sortzen da, edo problema nagusi bat sortzen da. Deskubrimendu horretan, nola tratatzen duten, ez du bat egiten. Ez du bat egiten. Eta hori adierazteko modu eta era asko da. Izan daiteke behin hizkuntza barrenatu denean eta garatzeko aukera denean esanez ez naiz, edo izan daiteke hizkuntza garatu baino lehen ere, adibidez, erretxazak izanez. Edo izan daiteke arropak baztertuz, edo esatea, ai guapo, guapo no, bapa. Edo arropa batzu jantzi eta erantzi. Edo arropa batzu jantzi eta negarrez joan arropa horiekin egun bat eta bestea, eta bestea, eta bestea. Claro, ez gaude ohituta halako egoeretara. Zergatik, ohikoa ez bada ere, aniztasunaren izenean hitz egin dugun horretan, gizakia anitza dela. Ohikoa ez den, goazen esatera, emaitza polit bat dago ere bai, gizakia izateen horretan, eta emakume eta gizon izateen horretan. Eta bada, badirela kasua, ohikoak ez badira ere, identitatea burmuinan dagoela kontutan izanik eta ez genitaletan, horregatik ez dira ez gizon eta emakumezkoen genitala baizik eta maskulinoak edo femeninoak, identitatea burmuinan izanik eta konkretuki estrias terminalis deituriko zonaldean, kasu batzuetan, zonalde hori sexuatu egiten da nagusiki modu maskulinoan eta gainontzeko gorputza sexuatu egiten da nagusiki modu femeninoan. Eta alderantziz, estrias terminalis sexuatzea nagusiki modu femeninoan eta gainontzeko gorputza sexuatzea nagusiki modu maskulinoan. Horri deitzen digu transexualidade egoeran dauden, kasu honetan adin txikikoen kasuan. Baina izan daitezke ere adin nagusikoak. Hori ona da, txarra da, arazo bat da, gorputz erroneo bat da. Ez, naturak ez du ulertzen gorputza. Naturak ez du ulertzen hau gaizki dagoela. Naturak ez du ulertzen hau ongi dagoela. Gu naturaren espezie bat gara. Eta espezie bezala, norbera da. Horregatik gara sujetu bakarrak eta errepika ezinak. Ni Iñaki ez nintzateke ni izango bi esku hauek gabe. Oso ezberdina dira. Baina ez nintzateke ni izango. Eta gizona naiz. Arazo bat da? Ez da arazo bat, baina arazo batean bilakatzen dugu. Gizarte bezala arazo batean bilakatzen dugu. Eta kontu, nik baina egingo nukena bada, hausnarketarako unea. Zegia da ez gaudela ohitutak. Ez gaude ohitutak. Eta egia da, ohitutak ez gauden horretan, segurazki, ez dela gon intentzionalidade bat. Baina Krisales bezalako elkarte batek egiten duena da, realidade hori existitu egiten dela. Eta ez dela esuna etxaga. Baizik eta gian ikuspegi aldatu beharko genukela, nola ikusten ditugun gizon eta emakume horiek. Ze gizon eta emakume horiek dira gizonak bulbarekin
eta emakumeak zakilarekin. Eta ez diot jartzen baina bat. Ez dira gizonak bainan bulba dute. Zer Iñaki ez da Iñaki, baina eskua txikia dauka. Iñaki da. Beñat, Iñak da. Eta hola, gure hartzen dauzkagun txikitsu guztiak bezala. Eta haien identidadea ematen zaienean zoriontsu ditu. Azken batean, hauek kasu honetan, adin txikiko hauek eskatzen ari dena bada, ezue. Ni ez naiz, eman zen nigarren sexu horretan sentitzen, bizitzen eta jakiten. Ni badakit zer nahi zen, eta zer nahi duan izan, eta nola nahi duan izan. Ongi dago hasieran eman zen nidatela sexua. Baina nola, nik naiz, erabakitzen duena. Identidadea deskubritu egiten delako. Eta identidadean norberana delako. Horregatik nik esan dizuet, nik gizona ez dela, nik esan dizuedalako. Baina nik zuei ez dizuet esango, zuek zer zareten. Antzeman dezaket. Baina ez dizuet esango, zezaren ez batin eta ez badia zue esaten. Ze nik espero dut hori. Baina gauza da espero izatea eta beste gauza da izatea. Zaila dela? Oso. Oso zaila da. Komplikatua dela? Oso komplikatua da. Errealidade berri baten aurreango delako, gutxienez edo sikiera adin txikikoen artean. Ze adin nagusiko famatu batzuk ezagutu balitugu, ez? Ezagutzen ditugu, ez? Ezagutzen ditugu nagusiren bat transexuala edo direnak? Bai, ez da? Eta kontuz, transexualitza erabiltzen dut direnak, ze transexualidade kontzeptu izan daiteke nolabait ere errebindikaziorako kontzeptu bat. Hau da, transexualidadea existitzen da. Baina transexualidadea esan da, egoera bat da. Hau da, badirela gizonezkoak gura dutenak eta emakumezkoak zakila dutenak. Baina zuek aldetzen badio zuen adin txikiko ume bati, zu transexuala zara. Ni neska naiz, ni mutila naiz. Horregatik ditzen dugu transexualidade egoeran dauden umean. Ulertuta nahi badugu transito bat ematen dela gizartean. Hau da, eman zait sexu bat, ezagutua izan naiz sexu horretan, eta orain, ba naiz, beti izan naizen sexu horretakoa. Kontuz, ze hemen ez da ematen sexu aldaketa bat, Ez. Hemen egoera aldaketa bat ematen da. Baina sexua ez da sekuna aldatzen, ez dira pasatzen neska izatetik mutila izatera, edo mutila izatetik neska izatera, beti izan dira sentitu, bizitu eta jakin izan diren sexu horretakoak. Kontua da, unea iristen denean, aukera dutenean eta gal dutenean egina egiten dela. Eta horretarako asko laguntzen du ere, edo lagundu beharko luke, inguruak. Ez bakarrik familiak, baizik eta gizarteak ere. Gizarteak. Nik esango dizuet. Adin nagusikoen artean, transexual adin nagusikoen artean, oraitxe bertan manejatzen diren datuen arabera, 150 noizbait, behin gutxienez saiakera egin du bere buruaz beste. Euneko 50. Gutxi gora bera, manejatzen diren beste datuen artean, esaten baldin bada populazioen artean 1,6ak egiten duela saiakera, bere buruaz beste behin egiten, 1,6 horretatik 1,50 batera, jakin zazuen, gutxienez horrek esan nahi dena da,
bi transexualitateak ia batek, noizbait, behin gutxienez, bere buruaz beste egiten saiatu. Imaginazio zen batek lortu duen. Eta ez daude gure artean. Suposatu nahi dut hori ez dela kapritxozko erabaki bat. Horrek esan nahiko duena, segurazki ez direla sufrimentzu izan. Segurazki sufrimendu asko egon dela hor. Eta ezin dugulako ahaztu. Pertsona garela. Eta pertsonen ondotik gure identitatea izakera eta garena, gure autokontzientzia egiten dugula gizona eta emakumea izatetik. Eta horren gainetik eraikitzen dugu gure izakera. Eta horren gainetik identifikatzen gara gizartearekin. Eta horren arabera erlazionatu egiten gara. Autokontzientziaz ari gara. Adin nagusiko hauek esaten dutena bada, ez dutela izan haurtzarorik. Ez dute haurtzarorik izan. Eta hori oso gogorra. Zergatik esaten duta? Bueno, goazen jartzera pizkatxo bat ere alde positiboan. Azkeneko datuek esaten dutena da, ez badute izan haurtzarorik eta hasiak bagara ikusten adin txikikoen artean, legero eta lehenagoan zenbaten badira lako kasuak eta ez bazaie ukatzen bere identitatea, bere identitatearekin bizitzea, horrekin batera ere bai onartuak izatea, horrekin batera ere bai entzunak izatea, horrekin batera ere bai maitatuak izatea, eta horrekin batera ere momentu konkreturen batean ere azkenerako tratamenduren bat nahiko balute eta hormonalki blokeadorak erabilita edo dena delakoak, adin txikiko mutiletan neska horiek integratu daude, zoriontsu dira, beste gainontzeko mutil eta neska bezala. Eta horiek datuak dira ja, eskuartean ditugun datuak dira. Zetzaile ukatzen haien identitatea. Identitatea beraien sentitzeko, bizitzeko eta jakiteko gizon eta emakume horretan bizi direlako. Eta hori da, azken batean, nahi duguna. Ez sufritzea. Eta ikusita dago, ume horiek esaten dutenean, mutila naiz, edo neska naiz. Ez, mutila izan nahi dut, edo neska izan nahi dut. Ez gara, mutila naiz, edo neska naiz. Ematen mazaile, aldaketak ematen direla, beraien eguneroko bizitza. Zoriontsu dira. Eta hainbat kontu desagertu ere egiten dira. Esango dizuet ere bai, datu ezberdina daude. Euskal Herri mailan, eta Euskal Herri mailan diot Hego Euskal Herri mailan, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroa, 10.000-tik transexualidade egoeran dagoen bat dago. Azkeneko datu batzuek diote, 1000-tik bat. Estimazioa da, 10.000 bat, horrek esan nahi du 40, kasu gutxi gora bera. 1000-tik bat, 200. 27 familia gutxi gabera komentatu dugu daudela gaur egun identifikatuta. 27-tik 40 gure datuek ez dute bat egiten, gehiago berrotela izan da, gehiago 1000-tik bat. 200. Horrek esan nahi du, 350 baino gehiago ez dakizkigulan ondo den. Estimazioak dira, datuak dira. Eta ume horiek zer egongo diren pasatzen, haiek bakarrik dakiten. Baina zorionez, asko kritikatu egiten da gizarte hau, baina nik haren aldeko zera bat botako dut. Edurne bezalako familia badira, familietan aurrak entzuna dira, atenditua dira.
demandak asetua dira. Eta horri esker deskubritu egiten dira alako egoerak. Eta hori bada ere familia artean ere egiten delako lan hori, edo eskoletan ere egiten delako, ikastoletan ere egiten delako. Goazen ere botatzera aldeko zera bat, eta goazen esatera zerbait bederen ongi ere egiten egongo garela, ume horiek ere daudela eta errealidade horiek daudela ere identifikatzeko. Asko luzatu nahiz? Txapa handia gota izan? Gutxi gara bera. Mamá, yo siempre he sido una niña. ¿Pero no ves que soy una niña? Soy una niña princesa. Mamá, yo soy una niña. Soy un nene. Yo soy un niño y si me dice que soy una niña, soy un niño. Mamá, que no me pongas coleta, que soy un chico. Escúchale. Yo soy un niño. Soy una niña. Siempre he sido un niño. Yo soy una niña. Soy un niño muy guapo. Yo soy una niña. Voy a crecer como una niña, no como un chico. Una niña. Soy un niño. Soy una niña. Estaba en el Sanzue. Mara, no busques secundaria. Soy una chiqueta, no me llame More. Soy una niña. Escúchame, soy una niña. Siempre he sido un niño y soy muy feliz. Está clarísimo que soy una niña. Desde siempre he sido una niña, pero ahora soy una niña súper feliz. Soy un niño muy guapo y muy feliz. Papá, mamá, ahora sí soy yo. Let the light come through us. Let's believe in ourselves. Let's believe in something.
Idatziz ekarri dut, iruditzen zaitelako detaile txikiak ere importanteak direla, bai. Nozbait kontatu izan den ere bizipena irakurri gabe eta gero konturatzen naiz gauza asko azuten zaizkidala, ez? Eta irakurri ingo dizuet. Espero dut poliki egitea eta ingo dut eta gure abentura 3. aurrenaldiarekin hasten da. 5. astearen bueltan, ekografia bat egitera joan eta aurrari zakila ikusi ostean, mutila zela esaten digutenean. Nire ezusteko txiki baten ostean, neska zela uste bainuen, pozik ateratzen gara handik. Aurra oso ondo azten ari dela esaten baitigute. Berehala zabaltzen dugu mutila izango denaren berria, familian eta lagun artean, eta guztiok, noski, mutilaren irudia eraikitzen dugu gure imaginarioan. Orduan hasten da bere izenaren aukeraketa lana, eta beste bi seme-alabarekin gertatu ez bezala, honekin ez zait izena etortzen. Ez dit irakurtzen eta entzuten ditudan proposamen guztien artetik, bat bera ere konbentzitzen. Azalpena da hori, bikotekidearekin hemen dagoela, Carlos, trato bat egina genuen, umea jaia horretik, perak abizena jartzearen ordez, ni izenak hautatzen dituela. Horregatik ari naiz horrela izaten, nik izenak aukeratu eta hori, berak lehen abizena jarriko genieke. Hilabetek aurrera doa eta izenaren hautaketak urduritasun bat baino gehiago sortzen dit. Azkenean, izenen esanaietara jo nuen baten batek beteko zidanaren esperoan, eta Euskaltzaindiaren web horrian topatu nuen, Teñat, Bernat, Berin, Hartza edo Gerlaria eta Jat indartsuak esan nahi du. Germaniar izen bada. Iritsi zen jaiotzo momentu zoragarria eta Beñat azkar eta indartsu munduratu zen. Lehenengo hilabeteetan jada konturatu ginen energia handiko umea zela eta oso ondo adierazten zuela nahi zuena. 2 urte pasatxo hasi zen bere berezitasunaren pistak ematen, baina ez genion bestelako garrantzirik eman. Gogoan dut Donostitik paseatzen genbiltzan egun batekin, ezkongai nesken soinekoak saltzen zituzten denda bateko eskaparate batean geldi geratu zela, liluratu aurpegiarekin, eta berak jada printzesen ipuinetan ikusten zituen soinekoari begira. Hortik aurrera gizarte honetan, oraindik tamalez, nesken jolastat hartzen ditugunarekin jolasten hasi zen soilik. Ez zituen etxean genituen gainontzeko jostailuak erabiltzen, pelota, Playmobilak, autoak. Ez eta mozorroen kutxan zeuden piraten, Spidermanen edo Peter Panen mozorrori jantzten. Printzesen marrazkiak zituen gustoko, printzesen soinekoak, diademak, erraztunak, lepokoak. Amona etortzen zen bakoitzean, pitxiak entzen zizkion, izebaren takodun zapata jarri, bereizparen gonak erabiltzen zituen, eta bar. Goizero, janztearen momentua jasangaitza bilakatu zen. Ez zuen berarentzako genituen arropak jantzi nahi. Txandalak gorroto zituen. Berak jada, mutilen arropa bezala identifikatu zituen jantziak ez zituen edonola ere jarri nahi. Eta jartzekotan, Sevillana edo printzesa mozorro baten azpian jartzen onartzen zuen soilik. Horrela hasi zen eskolara joaten, jada 3 urteak beteta zituela. Gona gorri bat ere erosi nion, eta hori kendu ezinik ibili ginen astetan. Beñateko oraindik ez zuen hitz egiten. Eta bere lehendabiziko eskolako urtea bukatu eta uda etorri zen. Eta jarraitzen zuen hitzik egin gabe. Uda hori erabaki horra izan zen. Valentziara joan ginen oporretan, eta hango temperatura altuekin beldurtuta, umei hilea moztu genien, Beñati motza. Valentzian ere hemen bezala, Beñatik nesken jantziak jarri nahi zituen, eta halaxe egin zuen. Oporretan ginen herrian, ingurukoek epaitzen duten begiradak botatzen hasi ziren arte. Horietako egun batean, gure alaba zaharrenak ezin zuela jasan izan zigun. Mesedez, Beñati gonak entzeko eskatu zigun. Jada bueltan, zerbait gertatzen ari zela genuen buruan. Ez nekien zertzen, baina Beñaten neskanenganako joerak eta pertsonai femeninoenganako gehiegizko begiruneak kezkatzen hasi ninduen. Oporren bueltan eta eskolan hasi bezain pronto hitz egiten hasi zen, eta orduan hasi zen bera neska zela aldarrikatzen.
egunero, modu obsesibo batean neska zela aldarrikatzen hasi zen. Neska zen galde egiten zidan, baina ez zalantzan zuelako, nire onespena behar zuelako baizik. Pediatraren gana joan nintzen batean, nire kezkak azaltzeko aprobetxatu nuen, eta bai, gure pediatrak zorionekoaku. Krisalisi buruz hitz egin zidan, eta hor iraki genituen begiak. Transexualitate egoeran dauden umeen egoeraz, interneten zintzilik zegoen hitzaldi bat entzun nuen, eta izugarria izan zen. Gorputzak sekulako astindua eman zidan. Etxean bizitzen ari ginen egoeraz mintzatzen ziren, ematen zuen Beñati buruz ari zirela. Berehala bikotekideari esan nion hura ikusi behar zuela. Gure galderen erantzunak bertan zeudela. Oso emozionaturik nengoen. Sekulako aurkikuntza egin nuen, baina aldi berean, zalantzak eta beldurrak bat-batean etorri zitzaizkigun. Dena oso nahasia zen, emozioen goitibera. Hurrengo egunean, egunero bezala, Beñatek bere galdera bota zidan. Ama, ni neska naiz? Eta alaxe erantzun nion, bai maitia, itilina duen neska zara, eta zu bezalako beste ume asko dago. Erantzuna deskriba ezin izan zen, eta erantzun horrek ziurtatu zidan eunetik eun bide egokian geundelan. Erantzun horrek ez zuen beste interpretaziorik. Oso momentu zailak izan ziren, beldurrez betetakoak, oso aste mugituak, negar asko egin genuen, ustutzeraino. Krisalis elkarteko kideekin aurrez aurreko bat izan genuen, eta elkartean zeuden familia gure bizipen antzekoak zituztela jakiteak izugarri lagundu zigun. Horrengo pausua etxean guzti hau azaltzea izango zen. Lehenik seme-alabari, gero aitona monei, izebei, osabei, ezain gertuko familiari. Gero lagunei, herrikoi, eskolakoi, baiarakoi, oso aste mugituak izan ziren, intentsitate handikoak, baina Beñaten pozak indartu egiten gintuen. Eta horrela iritsi gara momentu honetara. Jada Beñati, inork ezingo dio esan, neska ez delako, umen jolas batean parte hartu ezin duela. Edo soinekoa eramateagatik ez da gaizki ikusia izango. Edo pixa, nesken komunean egingo du, beti txiki-txikitatik eskatu duen bezala. Ez dugu nahi gure alabak haurtzaroa galdezan. Ez dugu nahi suizidioaren itzaliluna bere etorkizunean. Ume hauek diren bezala onartuak eta errespetatuak izatea nahi dugu. Beren burua sentitzen duten moduan bizi ahal izatea. Gainontzekoen moduan jolastu, ikasi, hazi eta garatu ahal izatea. Irribarre egin ahal dezaten, bizi ahal daitezen eta izan ahal daitezen. Horretarako, haien bide lagun eta laguntzaile izatea erabaki dugu Krisaliseko gurasook. Eta eskutik behar ditugu abentura honetan, hezkuntza komunitateak, osasun arloko profesionalak eta inguru sozial osoa. Gure seme-alaben bizitza baitago jokoan. Bukatzeko errak eman nituzke, lehenik nire ondoan dagoen, xerita dagoen Iñakiri, eskaintzen digun ordaindu ezineko laguntzagatik. Krisalis elkarteari, berari esker ume askok zoriona topatu dutelako, hemen zaudeten guztioi, antolatzaileei, baina bereziki transexualitate egoera honetan dauden umeari. Erakusten ari diguten guztiagatik, daukaten ausardiagatik, eta diren bezalakoak bizi nahi dutela aldarrikatzeagatik.